Bueno, ba, kontxan, egia esan, oso ondo aurkitu ginen, egin genuen urteko estropada onenetarikoa. Lortu genuen sartzea, baina bueno, guk bagenukan ba, gure esperantza ez. Ikusi dugu batez ere abuztu aldean, ba, Ondarru, Lekeitio, Kabo, haien pare ibili garela, entrenamendutan ere trainerua nahiko ondo zigoan, eta igual, ba, ez geunden kiniela guztietan, baina bueno, guk bagenukan konfiantza gero aukeretan eta saltzeko aukera genuela. Eta bueno, ba, zorionez, ba, holan izan zen. Asmoa izan zen lehenengo igandean, ba, alik eta papel txukunena egin, ia zer ateatzen zen, eta maitxaren arabera gero ba, planteatuko genuen bigarren domeka nola egin. Eta egia esan, ba, oso ondo ez. Zeigarren egitea lortu genuen, Getari eta Kaoren aurretik. Eta guretzat ba, errealistak izan da hori da purtxo bat geure langa, ez. Hortik gora ja dauden taldeak, baia beste koska bat gorago daude eta ba, guretzat lortu genezakeen postu honena izan zen. Ba, lehenengoa nahiko ondo joan zenez, ba, bai, asmoa da ahal izan ezkero, seigarren plaza hori ba, mantentzea. Hor Getariarekin okiko da borroka gogorra segurazki, igual Kaborekin ja diferentzia handiagoa da. Eta bueno, gero egia da, ba, prebizioak dinola eguraldiak txarra ingo duela igande goizean, goizak horreian inala, eta bueno, ba, sorte apur batekin beste norbait atxetik ustea badago, ba, ja perfektu izango litzateke.